Gabonan hori, eta batikeko urtarrileko udaleko osoko bilkuragaz hasiko gara, gai ordenaren... Gatikeko udaleko urtarrileko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu, da gai ordeneko lehenengoko puntu moduen dekogu, arteko aktaren onarpena hala badagokio. Bada oso esateko honen inguruen, onartu egiten da. Bigarren puntu modure dekogu, alkatetza dekretuak. Honenganeko informazioa batzordean emon genduen, beraz, aurrerantzagoaz. Hirugarren puntua, 2019ko aurrekontua prorrogatuen aldaketa. 2/2019 transferentzia bidez gauzatu beharreko aldaketa. Hau da, Gatikako interkonexio elektrikorik elkarteak eskaturiko diru laguntza nominatiboari baiezko eman eta gero, ordenketa hau egin ahal izateko, kreditu modifikazio bate egin behar izan dugu, oraindik 2019ko aurrekontua onartuta ez baitago. Horrela eraman genuen batzordera, asmoa plenotara ekartzea zen, nahiz eta diktamena momentu hartan ez egin dudak zeudelako idazkariaren partetik posiblea zen ala ez bazen modifikazio kreditu hau egin aurrekontu onartu gabe egotea edo likidazioa egin gabe egonda, baina begiratu dugu eta posible da, beraz, asmoa ona ekartea zanez, horri jarraituz, modifikazio kreditua bozkatzera jarriko du. Ondo azaldu naz? Bai? Bildu? Bai. GTI? Bai. Eta EAJ? Bai. Onartuta. Hurrengoko puntua da, bake epaile ordezkoa izendatzeko proposamena. Puntu honetan baita ere, hainbat batzordetan jorratu dugun gaia da, arazo batzuk izan ditugu hautaketa prozesuetan, inkompatibilidadeak direla eta ez direla, horren inguruko txosten bat helarazi zigun idazkariak eta hori kontuan izan da, arteko batzordean proposamen bat mahai gainean jarri zen eta hori zedera diktaminatu zen aldeko bozkeekin, 4 EAJ, bat GTI eta 2 Bildu, eta proposamena da Alejandro Olano-Eriñozaga bake epaile ordezko izendatzea. Beraz, diktaminatutako proposamen berdina mahai gainean jartzen da bere bozketarako. Bildu, GTI eta EAJ, bai. Beraz, batez onartuko. Horan bidarko dugu akordioa Euskadiko Auzitegi Nagusiari. Den honen akordioa, Alejandro Olano-Eriñozaga izendatzeko. Eskerrik asko. Gai ordenaren hurrengoko puntua, Euskara sustatzeko ekintza planaren 2019ko kudeaketa planaren onarpena hala badagokio. Plenoa hasi aurretik komentatu egin dugu Euskararen plan estrategikoa onartuta daukagu laia pasadan urtetik eta ziurtatuta daukagu, baina falta zitzaiguna Euskara sustatzeko ekintza plana edo kudeaketa plana deitzen diguna modu informal batean. Honen inguruan, UEMarekin eta baita ere Euskara batzordearekin kontrastatu eta lan egin da, eta baita ere udal langileekin eta bar egindako lanketa baten ondoriozko proposamen bat da, batzordera ekarri genuen baita ere, bertan aztertu eta diktaminatu. Eta
proposamena zen, hemen eskutartean daukadan dokumentu hau onartzera, 2019ko kudeaketa plan bezala, eta aldeko botoak 7 izan ziren, 4 EAJ, 1 GTI eta 2 Bildu. Eta proposamena, diktaminera, bozkatzera jartzea da. Bildu, GTI eta EAJ, hau batez, markauta geratzea. Eta 6. eta azkenengoko puntua gai ordenean, eskaerak eta galdera. Baina, zerbait zuen partetik? Galdera bat dugu. Lehengoan, egon zan hori libururen, batireko azarreien izan libururen batzarrazkitza zan, ezken aukera joteko, horrek erosteko edo batzeko zelan inaldu? Erosi zen kontutan, horrek guk egingo duguna da, etxe bakotxean ale bat doan banatu. Zer banatuko duzu? Buzoneo bitartez. Brigadak banatuko ditu etxe-etxe. Datorren astean buzoneo berria daukagu, eta asmoa da etxe-etxe liburu banatzea. Gero, liburuaren edukia bera, ja gurea da. Sasoi honetan, kontu okidela... Bai, hori komentatzen egon gare, saiatu etxe barruetan, edo eskure edo izan dadila. Hori bere komentatzen. Asmoa hori izan, ikusten dugu guri asko egiten dauela, beste buelta bat emoten dut. Baina asmoa da, banatutea etxe bakotxean ale bat. Gero, edukia gurea da, udalaarena da. Orduan, PDF-a Amaia Padoka eta webgunean eskegita egongo da, edonork eduki hori eskurik izan. Espada bine horretzean edo igual itzerik Tezu bete esaten, ziret horretik zuen. Bai. Plastik txudatzu, Portxe. Karteruk portxe. Claro, zuk espezialista. Asmo hori izan da, brigada bitartez ale bat etxe bakotxean itxitea. Hori, problemak emoten badoz, beste modu batera egin. Erosi asaltzeko asmorik ez dugu gugu. Beste, hau ez da nengo dugu, ja komentengo du. Gibelondotik dator, kamiora dator gure, kamio betean da gure. Nega, oinaz doanak, atarredoren ez da programari, baina aurriten da benean, kaletik izin ez hori da. Ez da tubo. Tubo badoz beha. Batzu zafatu ez da, beste gazarta ez urua. Tubo zuen duen egon ez urua. Ba, esan zen da. Kasi, olin kotxe zin zara, kotxe bada, antu. Brigadak, badakizu obra pilo bat iten gabitzezela han inguruen, brigadakoak bere ibili dire, eta ondinokarren gauza gehiago egin behar dire. Komentako zete hori kontu enokiteko. Bada oso gehiago? Oso txegotu. Eskerrik asko dan hori, eta hilabeteetako bilkura bukatu egiten. Publikoak zerbait galdetu edo esan nahi bada,